Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon, gaurkoan Etxalar herrira hurbildu gara. Etxalar, Nafarroako iparraldean aurkitzen den herria da. 114 metrotara dagoena eta Bortzirietan aurkitzen dena. Gaurkoan, Azkoa mendia igoko dugu, 787 metro dituen mendira. Guztira, 7 kilometrotako ibilbide aterako zaigu, jun etorria ibilbide berdinetik eginez. Gu jarraituko ditugu markak, GR11 eta 12 jarraituko ditunak izango dira. Eta guztira, 3,5 kilometrotako igora izango dugu, 600 metroko desnibel positiboarekin. Orain, gauzak hartu, ura hartu eta bagoaz. Gure ibilbidearekin hasi baino lehen, jakintzazue hemen herrian informazio pane bat daukazuela. Eta bertan, Etxalarretik Azkoe igotzeko dagoen perfila markatzen duela, 2. puntutik 3. erain zuzen. Guztira esan bezala, 3,5 kilometro igotzen eta bestea jaisten. Bagoaz! Herritik atera eta GR-a jarraitu besterik ez dugu egin behar. Ez dago arriskurik galtzeko, oso markatuta baitago. Dena aldapan gora da. Hemen orain bidegurutze honetan Etxalar seinalearekin topatuko gara. Eta hemendik GR-a jarraituko dugu. Goazen aurrera.
Kaixo lagunok, gaurkoan Bortziritara etorri gara, Etxalarko herrira hain zuzen ere. Gure asmoa Azkoa mendia igotzea izanen da. Azkoa mendiak 800 metroko altitude dauka eta Etxalargo herriak berriz 100 metro ingurukoa. Beraz, 700 metroko desnibela izanen dugu gure ibilbidean. Beste behin ere, gure gaurko helburua inguru honetan aurki ditzakegun natur kontuak zuen etxetara gerturatzea izanen da. Ezagutzen duguna, baloratzen baitugu noski, eta gure natura ezagutu gabe, ura baloratzea ezinezkoa baita. Beraz, aurkezpentxoa gehiago luzatu gabe, goazen mendira. Azkoa mendiko tontorraren inguruak larrez josirik daude, altitudeko larrez. Horixe da Angoian nagusitzen den ekosistema edo paisaia. Baiaran aldiz, gisa honetako paisaia agertzen zaigu, mosaiko paisaia. Nolabait ere, influentzia atlantiko handiko zonaldea dugu hau. Eta beraz, zonalde honetan prezipitazio handiak ematen dira. Horrek ahalbidetzen duena da, halako hostozabaleko basoak garatzea. Nolabait, aritzak, pagoak eta lizarrak bezalako espeziak tartekatzen direlarik. Halaber, aberen jokabidea oso garrantzitsua da zonaldean, izan ere gure larreak eta sorak garbi mantentzen laguntzen dute. Beraz, horren guztiaren elkarrekintzaren emaitza hauxe dugu. Paisaiak, hortuak, baserriak eta basoak elkar bizitzen duten nolabaiteko paisaia edo parajea. Gure basabizitzari berdin zaio non hasi, non ugaldu edota non elikatu. Bai egitura artifizialetan, bai eta naturaletan. Baldin eta lasaitasun puntu bat baduen. Horren adibide dira, hementxe ditugun bi zutabe edo poste hauek. Hemen lehenengo poste telefonik honetan, txoritxoek egindako hainbat zulo eta insektuek egindako hainbat zulo iragartzen dira, hildako egurrean egin dituztenak, hauen elikaduraren bila. Atzean berriz, poste elektrikoan, untza osongi jaio da betik gorako bidean. Beraz, ikusten duzuen moduan, hauek adibide oso argigarriak dira. Nolabait ikusteko gure naturari berdin zaiola zein baldintzetan hazi edo elikatu. Balin eta lasaitasun puntu bat baduen behintzat. Gure lankideak Azkoa mendian eta honen inguruetan ibili dira eta gu gaurkoan Etxalarrera etorri gara. Etxalar Nafarroa garaiko iparraldean kokatzen den udalerri bat da, Bortziretako herrietako bat da eta gutxi gora bera Etxalarrek 800 biztanle ditu. Orain beraz goazen herria ezagutzera.
Esan bezala, Etxalar herria hemendik 2 kilometrora utzi dugu. Apurka-apurka, gerrea jarraitu dugu eta Bidezidorrean barna gora abiatu gara, ikusten duzuenez, iratxeen artean. Orain, bidegurutze honetara heldu gara, eta hemendik azken txanpa geratzen zaigu gure tontorra Azkoa mendira iristeko. Bagoaz aurrera. Bagoaz apurka-apurka gure tontorrera. Hemen atzean geratzen dena Azkoa tontorra da. Eta horren inguruan saiak ditugu. Badirudi animaliren batero badagoela hor, ze asko lurrean daude. Eta bertatik gora eta bera dira. Goazen hurbiltzera ea zer ikusten dugun.
Soronetatik barna ibiltzen ginelarik, zulotxo honetan apo bat aurkitu dugu, apo arrunta. Latinez, bufo izenez ezagutzen dena. Apo hau Euskal Herrian dugun apo arruntena dugu. Eta eguneko ordu asko gisa horretan ezkutatuta pasatzen ditu. Gauean aldiz, batez ere gau eze eta epeletan, kanpora ateratzen da. Eta oso ohikoa da gure herriko kaleetan edo basoetan ere honen presentzia hautematea eta apoa bera ere ikustea nahiko arrunta da. Apo nahiko handikotea dugu hau eta, bakean utziko dugu oraingoz. Soroak garbi mantentzeko eta belarra aprobetxatzeko bi bide nagusi dituzte gure baserritarrek. Lehena, aberen bitartez, soroan zuzenean bazkatzea, edo bigarrena, belarra moztu eta halako metetan gordetzea urtaroa pasatuz gero eta jada neguan sarturik belar hauek aprobetxatzeko. Bere garaian, eta oraindik ere leku gutxi batzuetan, belar hau meten bitartez pilatu eta gordetzen zen. Nola nahi ere, gaur egungo plastikozko mundu honetan, belar asko halako plastikozko egituretan sartzen dira, makina batzuekin biltzen direlarik. Mekanizazio horren ondorioz askotan, meta hauetan, gure animalitxo desberdinak hilak suertatzen dira eta meta hauen barruan gordetzen dira, nahi gabe. Lehenago ikusi dugun apoa esaterako, askotan hori bezalako apoa, ziraunak, sugetxoak edota basasaguak meta hauen atzaparretan hilik aurkitzen dira. Azkoako mendia migrazioaz disfrutatzeko eta migrazioa behatzeko leku paregabea da. Nolabait, Pirineoa zenbat eta itsasalderago joan, altitudea galtzen doa. Eta horrek ahalbidetzen du, zonalde honetan, kristoneko migrazio pasabidea sortzea. Eta beraz, mendi honek badu halako xarma, behintzat udazken partean. Izan ere, orain uda garaian hasiko dira lehen hegazti migratzaileak hegoalderuntz joaten, lehenik miru beltzak barkatu, geroxeago zapelaz listorjaleak eta bestelako zikoinak eta bestelako espezie batzuk. Nola nahi ere, etxalar oso famatua da, batez ere usoaren paseagatik. Lehenengo hotzak heltzen direnean, urria hasten denean, gutxi gora bera, pasabide honetatik 11 uso igarotzen dira denboraldi edo udazken osoan zehar. Hala ere, badirudi azkenengo urte hauetan, usoen migrazioa atzeratuz joan egin dela, eta askotan ere, Pirineoaz zeharkatu gabe, Frantziako hegoaldean geratzen direla haietako asko, elikadura bermatua omen dutelako. Beraz, ikusiko da, etorkizunean, migrazio fluxu hauek zer norako gora berak izaten dituzten, baina nabaria dena da, geroz eta espezie gutxiago dutela migratzeko joera hori. Gaurkoan Jose Angel Goienetxe Zubetarekin gaude. Bera Etxalarreko biztanlea da, hemen herrian bertan lan egiten du, baina esan digunez hemendik gutxira jubilatuko da. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, zer moduz? Ondo. Arki. Bueno, kontatuko diguzu non gauden gaurkoan? Nun ginen, herriko plazan, frontoia dena, hemen zaten dira bestak eta denak, eta aurra irtetzen ditzko leku gure bai. Herriko zentro-zentroan, ez? Zentro bai. Eta konta iguzu, Jose Angel, non kokatzen da Etxalar? Etxalar nun, behentxe mugan.
iparraldeekin, eta Iruñetik 70 kilometro hola, eta mentzen. Eta herriak zenba biztanle ditu? Biztale, ez dakit zematxutu ino 850 inguru hortan, gora bera. Eta azkeneko urte hauetan, azkeneko 30 urte hauetan, zer esango zenuke, populazioa handitu egin dela edo txikitu? 30 urtetan. Izan da gorogo, izan da berogo, eta uste dut momentu honetan bertan dagoela. Eta adibidez, herriko gaztek egiten dute hemen herrian bizitzeko autua edo nabari da joaten direla kanpora bizitzera? Bueno, momentu esan zen dena kanpote egiten zela, baina uste dut hemen bertan ari dela egin di itxe batzuk, eta zahar batzuk moldatu, eta hemen bertan dagoela gaztia. Haunitz, Bai. Eta orduan, Jose Angel, zer esango zenuke behar duela herri txiki batek bizirauteko? Ze behar du? Nik nahi nuke parke bat aurrentzat. Ikusten zu frontoien nahi dela behar dela parke bat. Eta, bueno, ostato bat, bertze bat gehigore etzen gaizkire, porque hemen launti gandetzen zatena kriston jendia lekurik zaizaten. Horiek benpin, bai. Zenbat ostatu edo taberna daude Etxalarren? Momentuan 3. Izan dira bost benpien, Eta, hotxe. Eta, bueno, horren arira pixka, ze zerbitzu mota daude herrian? Zer? Ze zerbitzu mota? Zerbitzua, bueno, udaletxe badu kulturitxia, ilegailu hor piztina geratzen den hori, eta gero itzuli honitz mendile emana. Orduan, herritarrek zertan egiten dute lan orokorrean? Zertan egiten dute lan? Herrien herrien bada fabrikatuko eskorra dena lorpen, galtzetin fabrika, eta gainegu dena kanpora. Eta hemen tienetan bizpairola bot lagun, ola buti, herria, kenduz lorpen. Eta, bueno, zuk aipatu dituzu mendi bueltak ez, orduan horren arira pixka bat. Herritarrek zehar eman mota daukazue hemen inguruko naturgunekin, mendiekin eta bat? Uste dut ona, Badie, igual 10-12 lagun ateitzen dira mendira aste burutan, eta hori. Eta bada horko sozioa txiki bat, galtzagorri ez, Zanpingorri, aitzuzu ez? Ezagutu ez? Zanpingorri zuzu aitzirik ere. Pues badio, jendea ateitzen dira mendira edozenekutan, naiz herrian eta herritik kanpor ere bai. Eta ze mendi adibidez baitugu hemen inguruan? Ze mendi, guain ez du ikusten azkua bat, itzuli polita, Usatit aldera ere bai, Sentinel aldera ere bai, Infernoko errek aldera ere bai, hemen behiti joan herriti behitit itzuli bat egiten dena polita. Eta, bueno, eta igual itzuli ez markatu zantere jendea joaten da bere kaboz, bere itzuli itera. Eta herritarrek nola zaintzen duzue hemen inguruko natura edo... Zaindu? Bueno, leku ziten bezala dentik bada. Ni herritarrak ustez bautela zaintzen dutela desente. Eta zuk uste duzu kanpotarrak etortzen direla Etxalarrera herria bisitatzera eta mendi bueltak egitera eta hori nabari duzue kanpotarren presentzia hori edo? Bai. Jendea etortzen da kanpotik eta hemen betiko hain iparraldetik haunitz. Utzitzen dute beko parkien sarrereko hartan eta joaten dio, por ejemplo, azkua emana askoli gira. Askoletik, holokor daldin behiti, etortzen herrira eta hori hola, Eta herrira ona bertara? Herrira bertan zerta? Tortzen dira ere bai, ez dakit herria ezagutzera. Bai, horira bai, bada bat ibiltzen herrie pixkot irausten aitzen dena, eta bai, gero ona. Eta kulturitxiak banatzen nun man ibilitu denak. Asteburutan adibidez, nabari da herriko populazioa handitu egiten dela edo ez? Asteburutan, ostatu joan eta herriko buti ikuskotzu, dena kanpoko dire. Jende hondiz tortzen da bai. Eta udan, adibidez? Udan ere bai. Gehiago? Gehiago, bai. Negua pixko motel dixo beti, urritik eta otsail arte motel xio. Nio hortik antzine beti jendi izaten da, gaina bizkorki bai. Eta Jose Angel, gero badirudi pixka bat COVID-aren, pandemiaren gatik, pixka bat nola jendeari sortu zaiola naturarekin kontaktuan egoteko grin hori, ez?
zuek somatu zuen zeo zer aldaketarik pandemiaren lehenago eta ondorengo... Ikaragarria. Bai, Mendillak herriko jendez bete-bete ziren pandemia hortzen. Herritik eskapo. Hemen ez zuen horrik ikusten, nio mendian ikusten zuen jendea honditz. baina herriko jendea esan duzu edo kanpotarrak ere bai? Ez, herriko jendiak. Kanpotarratzen etortzen. Pandemia hortan, lehenbiziko hartan. Eta orain pixka eta hasi direla ja mugak ireikitzen eta... Ba, ez, guain edibiltzen jendi beti mendian. Hor ikusten zuen horiek Madridik ezakin hondik etorri diren. Eta nahi dute, berak ez egiten, seguro noak joan. Ez que, jauzten diote horremez gauz, zer da polita da. Ja, bueno, bakoitzaren gustua da, bai. Eta, bueno, orain pixka gaiaz aldatuko dizut. Bai. Zein da euskararen presentzia hemen herrian? Herritarren tartean ona. Baina kanpotar batzuk baino erdaldun bizkorki bada. Eta herrian zehar entzuten da euskara? Bai. Nera habita denak euskaraz, eta nire lemiztik euskara taitzen zait. Bai. Eta zerbitzuak adibidez, bai estatuetan, tabernetan edo udaletxean, Ona. euskaraz. Bai, euskaraz dena. Ententzen dienak bai. Eta lemizki hitza txalarra uste dut euskara dela. Horten mintzatzen gara. Eta ze harreman mota dago herritarren artean, adibidez, kaleko giroa dago eta belaunaldi ezberdinekon artean badago harremana edo ez? Bueno, uste dut gaztiaken eta hor ele defentzi bizkoat. Horrekin ez dut erranen ez dela eramenik, autente mungit, hola, bakotxa bere guztiakin. Eta badago kaleko giroa, ze adibidez gu heldu garenean jende asko ikusi dugu, plazan ere jendea dago. Orduan, normalean badago giroa kalean? Bai. Kalean handia dago, ustun zagorra denak hor direla. Bai. Pentsazo gainko piztinako iragailuek ere betiek zan dela, betiako ekibal kanpoko jende batzukin, eta ongi. Eta pasitan itzulian ibiltzen da jende adintekoa. Ikusten antzeko bastai batekin ibilke dela den ikusten. Igual sacando faltas, pero bueno. Bueno. Ba ezakit, erakutsiko dugu zorain pixka aterria, joango gara bueltatxo txigare batera? Zuen nahizun bazala. Venga, guazen. Guazen. Iritsi gara gure tontorrera. Azkoa tontorrera, lehen esan bezala, 787 metrotara aurkitzen dena. Guztira, 3,5 kilometro egin ditugu igoeran. Lehen esan bezala, bidegurutzera heldu, iratzen artean hilduz, eta hortik aurrera tontorren ertzetik joango gara. Bidean barna, saia ugari ikusi ditugu. Ikaragarrizko izan da, bertan ardi bat zegoelako. Eta hegaldiak ikusi ditugu inguruan, oso polita. Iritsi gara gure mendira, eta ikusten duzuenez, hemen atzean lainoa sartzen ari da, badirudi hortik atzetik ekaitza datorrela. Gu hemen, orain, gure parajetaz disfrutatuko dugu. Hemen atzean itsasoa egongo zen, gaur ez da ikusten, baina itsasoa hortxe atzean aurkitzen da. Baita Aiako harriak ere bai, eta justu hemen mendiaren magalean Etxalar herria. Guk joan etorria bide berdinetik egingo dugu. Bidea oso markatuta dago eta gerreak besterik ez dituzue jarraitu behar. Bagoaz bera.
Iritsi gara gure gaurko helmugara. Gaurkoan, Azkoa mendia igo dugu, 787 metro dituen mendia. Hemendik, Bortzirietan aurkitzen den Etxalar herritik hasi dugu gure ibilbidea. Gerrea jarraitu eta Iratxeen dartean 412 metrotara dagoen bidegurutze batera heldu gara. Bertatik beste bidezidorra hartu eta gerrea jarraituz poliki-poliki gure tontorrera iritsi gara. Bertatik, gaur lainotuta egon arren, Bortzirietako baiara handia edo baiarako alde handia ikusteko aukera izan dugu. Gaur ez dugu itsasoa ikusi, baina bertatik ere itsasoa ikusteko aukera daukagu. Aiako harriak ere ikusi daitezke. Gure bueltako bidea berdina izan da, joan etorria gerretik egin duguta. Guztira 600 metroko desnibel positiboa da. Oso ibilbide lasaia, baina bai gogorra. 3,5 kilometrotako igore dauka eta. Eta azkenean eguzkiarekin gogorra egiten da. Beno, lagunok, gure ibilbidearekin bukatu dugu. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Zonalde honetako temperatura epelek eta hartara izoztegunezek, hezetasun handiak edota lurraren jabegoak ahalbidetu dute nolabait Magal hauetan zehar kanpoko zuhaitz espeziez osaturiko baso landaketak mugarik gabe barreiatzea. Landaketa hauek askotan Pinus edota Cupressus generoko zuhaitz espeziez osaturik daude. Eta plantazio oso monoespezifikoak osatzen dituzte. Monoespezifikoa izateak nolabaiteko arriskua dakar, izan ere eritasunak barreiatzeko erraztasun handia dago. Halaber, landaketa mota hauen ustiaketa askotan matarrasa bitartez egiten da. Eta matarrasa egin eta gero, lurzorua erabat biluzik gelditzen da, higaduraren mesedetan. Beraz, gure lurzorua eta gure basoak osasuntsu mantendu nahi izanez gero, beste baso kudeaketa edo beste baso ustiaketa baten alde egin beharko genuke. Azkoa mendiaren ingurutako errepideotxo honetan gure basabizitzaren animali ezagunenetariko bat aurkitu dugu, trikua. Trikua askotan ikusteko oso zaila da. Askotan ere errepidetan barrena hilik aurkitzeko nahiko erraza delarik, batez ere udaberrian. Halaber, badira animalia batzuk, azkonarra bezala, haien bideak nolabait belaunaldi errepikatuz joten direnak. Eta askotan errepidetan halako azkonar bat hilda aurkitzen badugu, horrek seguraski esan nahi du halako bidegurutze bat dutela. Bai azkonarrak, bai haien ondorengo eta atzekoek. Beraz, bide hauek seinalizatuz edota neurriak ezarriz, inpaktua gutxitzeko aukera legoke. Kasu honetan gertatu zaiguna, edo gertatu dena, ez jasotzeko. Beraz, gure partez hau izan da guztia. Espero dugu saioa zuen gustokoa izana, eta beste parada batean ikusiko dugu elkar. Agur eta mila esker! Bueno, abiatuko gara? Bueno, noat, ezker eskuin o aurrera? Ba, nik uste ezkerretara. Ezker, pues ezker, bazen. Bueno, eta konta eguzu pixka bat, herriko etxeak zer dira? Zaharrak, berriak edo saiatu dira zaharrak berritzen? Zarrak, eta zarra berritzen ari dire eta egin direa bizkorki. Orduan, herritarrak saiatzen zarete mantentzen herria, bueno, zaintzen herria Bai, eta mantentzen. zaitzen poliki, bai. Bai. Osea, ikusten da, etxe guztiak ez mantentzen dutela estetika jakin bat, antzekoak direla. Denak igualak. Igualzu harria, gorrilla eta dena. Ikusten bezala, haure
Itxia ez da horren ungi, baina, bueno, harri polita. Bai. Hemen eskuin ikusten zu Eliza, Andre Maria Eliza. Eta, bai. Haure dena arreiekin, 1800 gaixun egina. Bai, Bai. Ba, denak gautu behar zenbaki ikurre bai handitzek, Bai, polita da herria. Bai. Hana ikusten zu itxiak. Polita, bueno. Bai, osea, ikusten da herria dagoela zainduta. Zaindua, bai. Bai. Eta ez esan behar nizun, hemen inguruan ze beste herri daude? Hemen bortziriak dire bera, lesaka, iantzi, arantza eta etxalarra. Eta ze harreman mota ukazue bortziretako beste herriekin? Ona, ez da lehen ozalko kasi horik tolkorikan, ez? Baina duten zarete adibidez jaietara eta hori beste herrietara? Ba, gu ez horren bez. Igual itzuli bat bai, nio gaztiek bai. Eta adibidez, Hau, txalarrek... mila zazpion tirutun eta 13.000 egina. Etxea? Bai. Bai, jartzen du hor. Bai. Bueno, baina zarrez da ikusten, Eh? Ikusten da etxea mantentzen dela. Ba, hau bai. Zainduta, ondo zainduta. Hau harrilla, bertze etxe bat zaitzen da. Hau da kulturitxia. Ah, bale, ze polita. Eh? Eta noiz dira etxalarriko jaiak? Jaiak o... Etortzeko nahi zuaita esaten denean aguztia. Bueno, augustun 15 dire, hasitzen dire. Bortze egun izaten da general, ondarko egunien 18 izaten dire asaua, han ermita batian. Ah, bale, eta zer egiten da egun horretan? Bueno, aragi erreta jan. Nio hortan ez herritarrak, kanpotarrak eta jan. Ah, bai? Ze bortziretako herri... Bortziritik eta kanporo ere bai, Bai, Gipuzkoletik, rako bale. aragi jalibetik. Bai, Bai. Ikusten zuen nakonen ze arbola zanen zen hori, ze oso dagoela, Bai, zur hori. Goien general denola dago, 1600 gehixu nilei pilaritaenak. Hau lehen esaten zen, azinde pisatzeko leku bat, pisua. Bai? Bai. Eta Bai, mantentzen da hor? kendu da, atiuntik sartu eta han esaten zen leku bat, han sartu da zinda, eta pisatu eta teitzen zuzten kanfra. Bai, bai, ze bitxia. Bai. Meritxe bizkorki, hau guain moldatu dute. Eta ze giro egoten da adibidez jaietan, zer egiten duzu hemen herrian? Erreia, bueno, general igandun batin mendirateri, Eta gero bere tragoxo egin, eta gero atxaldi mezte itzuli txiki bat, bai. Eta, bueno, hola zaten da. Beste batzuk ez oinaz, beste batzuk biziletan, bestik motu niri zait gustatzen jo, batzen dire, Bai. jak emitir. Eta horrein, Jose Angel, imaginatu etortzen zaizula lagun bat bisitan, ez, herrira, Bai. kanpotarra. Bai. Ze plan motak egingo zenituzke berarekin, bai herrian eta bai naturan ere bai? Herria gauza batzuk irautsi, oain zuek ikusten izaten gauza ze itxapolietan, eta mendegin itzuli bat. Joan nintzen, por ejemplo, Azkura, eta Bai. Azkutik ikusko nun, bastan parteat, Malderreka bertze bat, Ah, ikusten Etxelar, nuen. Sara, Kristona. Kristona, bai. Ez da Bai. mendila hitz altua, 700 gehixo metrato, mino Bueno, baina merezi duela, ez? merezido ikustia. Eta nahalen itzulia luzatu, joaten alda eskolegi gara, eta handik beste itzulia handikoa. Haure beste itxe bat baina dutela moldatzen, Bai. Tau denakola dire, itxe... Hau ez dakit, lehitzen ebizu zepatzen dut. Zein jaio zen hor, jartzen du? Aznar, Manuel. Hori itxe ederra da, baina egite dena moldatzen, Hori bai. Eta, bueno, goazen berri zeunat, hor ja itxia dire berrixioa denak, Goazen aldi honetan xere, bizko. Bale. Bai. Bueno, ba, Jose Angel, eskerrik asko kontatu diguzun guztiaren gatik, Eta ezta? pradeneat hor ez duk usi erretzitxat, bada itxat polita. Guazen ikustea. Hori, ba, bisita polita dugu gaurkoan hemen. Itxe polita da. Bai, herrizkoa, osoa. Bai. Une berak badu ikurra bat kriston eskudu bielkaldian. Ba, ukala ze? Bai, eskudu bat. Ba, bai? Bai. Ba, dena bate. Ze familia batena. Hore izenare, bidaburua. Ze urteten egina bolnetua. Hori ere bai, hori jazta horren politan eretzat.
Haure beste aiztu itxe bera, beste lekutik behituz. Bai. Hori da, izten itxi ere hori. Hori zer da? Famili baten itxia. Familia baten Bai, etxea. bai. Baina ze handia, ez? Bai. Pixka bat, jauregi, Bai, mokoa. zu hor barren izartzen zara. Bai. Tegotetza udan, freskotu dan, epel. Bueno, ba, eskerrik asko kontatu guzu. Erreka txiki bat hemen, Bai. eta holtzen, bale? Bai, hori, eskerrik asko kontatu guzu guztiarengatik. Ez da, ez izan du. Dut oso bisita polita, ez? Edukigula gaurkoan. Bai, bueno, ez dut gramatuz, bai. Bueno, gu jarrituko dugu orain pixka bat Bai. herria ikusten. Bai. Hori bai, gaztelura ikusi, hemen antzintxo bada gurutze bat ere, espeto. Etxe hauek daude berrituak, Hau bai. edo berriak. Hau bain, 2018 egin da. Oso politak, ez? 1628 zarra zegoen hor, Eta gero berrituta. berrituta. Bai, oso polita. Bai. Eta bueno, hola da, etxerar. Bueno, Pixko, pasatu, polita etxerar. guain momentu unti pasatu auzo bati bezera, muga beti erreka dire, herrian. bai? Bai. Zu ikustu erreka, urazen jauregita eta hoia inarreta. bale. Erreka dire mugar herrian, eta baserritan ere bai, general. Bai? Bai, errekak, Ja, begira, ba... Bai. Ba, muga errealak, ez? Azken Bai, finean. hori ez di mugutzen. Haure bada bezeitxe bat. Bueno, ba, guk hementxe bukatuko dugu Bai. gure Eta elkarrizketa. gurutzi horzen antxintxi bertan, ez ikusi. Bai, ongo gara, Bai, orain. bale. Bai, hori, eskerrik asko kontatu guzu Bale. guztiarengatik. Ta- Jarraituko dugu bisita zuk aipatu dituzun lekuetan. Bai. Eta relaxe. Ikusi eta guztu ateri txelatik. Bai, eskerrik Bale. asko. Bueno, Bueno. ni ono jarat. Bale, Aio. ungi segi. Aio. Aio. Bueno, eta hemen ezkerraldean erreka daukadala eta atzean Jose Angelek aipatu digun gaztelua, amaiera emango diogu gaurko saioari. Etxalarrera etortzen bazarete ikusiko duzu ze herri polita eta sarmangarria den, merezi du etortzea, bai ona eta bai baiarara ere bai. Eta, bueno, gu honekin bagoaz, hurrengoan ikusiko dugu elkar berriro ere. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.